gehiago ezautzen dut Nafarroan gertatzen ari dena, ez? Sino hor argi ikusten da azkeneko 20-30 urteetan gertatu dena. Azkenean hainbertzeko kontzentrazioa dago Iruña herrian eta Tuteran eta horko zonaldean eta gero pues bertze gainekoak ai dire ustutzen. Ze gertatzen da nere ustez haunitzetan errealitateak eta arrazoiak oso ezberdinak dire. Leku bat irakurtzen duzu edo begiratzen duzu ze gertatzen den leku batean, ez du jo ikustekorikan bertze leku batekin, ez? Eta hor, nik uste dut jakin behar dugula ikusten benetan ze gertatzen ari den eskualde bakotxan, ez? Eta hori da niretako erronka. Azken finean pertsonataz hitz egiten egia. Eta orduan pertsonak hainbesteineko unibertso bat gea, bakoitza, gero elkartze geanean, komunitate batean, ez da, jendarte batean, beti daude gauza berezik. Eta nik uste dut hori diala injustu exitua duten herrien arrazoia eta arazoa dutenena ere bai. Horrea iritsi behar dugu. Ezin dugu begirada urbano hain orokor hori aplikatu herri txikita eta eskualde, askotan jende oso gutxi bizidan eskualdetan, ez da? Nik uste dut ez dela adibidez gauza bere erronkarin gertatzen ari dena edo Zangozaldean gertatzen ari dena, zeren haunitzetan erraten da edo badakizu despopulazioari aurre egiteko erraten dute edo erraten dugu enplegua behar da, azpiegiturak behar dira, behar ditugu hainbertze gauzak ez eta behar ditugu zerbitzuak landa ere mutan. Minu joaten zara Zangozaldera adibidez eta lana bada. Eta kultura bada, eta zerbitzuak badire, eta azpiegiturak badire. Baina jendeak zer egiten du, joaten da, bizitzera, Iruña herrira. Eta igual bere lana dute zonaldeko enpresa batean, eta joaten torri egiten dute. Eta nik uste dut ez diogula, oainikan bihar den bezala begiratu benetan gertatzen ari den gai edo faktori soziologikoari, ez? Eta hor bada unitz guainikan landu beharra. Ba, hor azken finean da, niretzako klabia beti da autoestima. Nik uste dela landagunetan bizidan jendeantzako hitz garrantzitsuena. Orduan, autoestima hori ez balima da lotzen eskuera daukasunakin, nahiz eta lan euki, nahiz eta aurrentzako nahiko eskola, azpiegitura onak, ondo komunikatuta egon, jendeak behar du beste puntu hori, ez da? Eta hori askotan, askotan ez, gure jendarte honek lotzen du argi eta garbi gune urbanoekin. Eta gune urbanoietan dauden edo gertatzen dian balizko gauza batzukin, geho ez da egile izaten generalian, ez da? Baina hori lortu nahi dugu, hori da helburu, hori da gure nor izateko beharko genukena bezala. Eta nik uste hori dala galdatzen hasi behar duguna, ez da? Azkenean da esatia landagunetan bizitzen jende, zu bezalako bizitza kalidadia, zu daukasun aukerak, ez dauka beste inork. Ez. Asuntoa hori da, eske, behira, joan den egunean ere, aipatze ginen bertzei jardunaldi batzuetan, eta aipatzen nuen nola, orain dela hilabete batzuk, Burgin izandako jardunaldi batzutan nola gazte batek, 30 urteko gazte batek, zinegotzi dena udal batean, erratentzunan bertan. Antzegolakoz bere maizua izan duzena, eta erratentzion, bai, minozuk erratentzen idan, irira joan behar nula ongi bizitzeko, eta hemen gelditzi etzela hon izanen eretako. Orduan, hor badugu lehendabiziko historia, ez? Zer da guri gure etxetan errandigutena? Zer errandigute, hemen gelditu hemen ongibiziko zate, edo errandigute zoazte iritara, zoazte bertze bizimodu bat bilatzera, hori da gauza bat. Batzutan arrazoiakin, bertzetan ez, bina, bueno. Eta gero bertze galdera, unek egiten zuna zen, eta benetan gu pres gaude kanpotarrak ekartzeko gure zonaldetara, eta onartzeko beraiekin, bertze bizimodu bat sortzera, zeren, klaro, berak erraten zuen, batzutan etortzen dire kanpotarrak, eta ez diogu harrera onbat egiten. Orduan, horrelako gauzak badire haunitz, ez? Eta horre, bi gauzoiei lotuta, gero badire bertzein bertze gauzak, nola begiratzen dugun gure lurraldea, nola kudeatzen dugun, nola gobernatzen dugun, eta hor badire gauza asko. Bino, benetan, hoi da, arro gaude, herrian bizitzegatik,
erraten dugu. Hori da klabia, autoestima puntu hori. Bai. Eske landagarapena zitzaiten duen jendiak, ni pixka nekatuta nago tema hor, zuk aipatu esun horrekin, ez da, azpiegitura behar dira, enplegua behar da, bai, ez, biherdia, personak. Eta persona horien alderdi humanua da klabia. Ez lanpostua edo, ba, zangotzatik Iruña juten dana lanea, ba, Iruñatik zangotza etorreko da, berdin. Orduan, beraik zergatikan erabaki behar du zangotzan gelditzia, ez? Hoi da. Orduan, hor, netzako klabe humanoitan pentsatu behar da, eta hor, arrotasun puntu hoi da, oinarrizkoa. Ba, eta hor, hoi da tor, ba, zure lurraldia ezagutzetikan, zure historia ezagutzetikan, zure ba, inkluso batzutan familiarek dauzkan loturak lurraldiakin, lurraldia bea, historia, bueno, horrein beste arrazoi on daitezke. Orduan, asmatzia ez da erresa. Baina netzako klabia da alderdi hortatik anbeidatzia. Eta hor, herri bakoitza da unibertso bat. Bai. Bino, egia da, herri bakotxa unibertso bat dela, bino, zenbait kasutan ere, nire ustez gutxienez, bailarak edo eskualdeak kontutan hartu behar dira. Zen azkenean nola mugitzen garen bailara batean, nola mugitzen garen herri batetikan bertzera, gure zonaldean adibidez, momentu batean, egin bertze jende joan zen herri txikietatik Doneste bera bizitzera, gero Zubietako kasuan adibidez, gero jende gaztia bueltatu zen herrira, eta guain baditugu egin bertzea hor. Bino, bailaratan eta eskualetan ere gertatzen dire gauzak, eta horiek ere ulertu behar ditugu. Nik uste dut nahiko ongi zaren hor, badira aukera asko. Benetan, nire ustez guainikan uzten dugu pasatzen hainbertza aukera, eta hor badire gauza asko egiteko. Gauza bea da, irautia edo bizitzia. Asuntoa da, zuk nola sentitzen dezun, nola ikusten dezun. Eta gertatzen ari dan horrek ba, zure gantze eragina duen, da gero, zure kontakizunean, zure errelatu hortan, eta horrek ekartzen du, ba, zuk ba, herri hortan edo komunidade hortan, jendarte hortan pozik egotia, eta jendarte horri emateko preste egotia. Ez da? Zatik, azkenean hemen komunidadeak ez dira, gauza administratibo antolatu soil bat, baizik eta da, alderantziz, da, zure bizipenak edo irauteko edo bizitzeko daukasun koska txikillo hortan nun kokatzen dezun, ez da? Orduan, klabia da, zu komunidade horri, azkenean, harreman batian oinarritzen da, nahi gustatzen zaitezatia, eman hartuan, ez da? Oda, lehenengo eman eta gero hartzeko. Eta hor, klabia da, zu prestaltzau de lehenengo emateko, gero hartzeko, ez? Eta hor, netzako hor dago klabe handina. Noski, gero ikusi behar da, ba, herri bakoitzak, eskualde bakoitzak, garapeneako ze aukera ditun, ez da? Batzuk basu eukiko dute, beste batzuk ondare industriala eukiko dute, beste batzuk eukiko dute bioaniztasuna, beste batzuk, bueno, industria, danetati dago. Baina kakua da, dia personak. Itzen zaitez, diogula benetan begiratzen bihar den bezala, landa eremuari. Zeren hor nik uste dut badirela aukera unitz. Eta aukera unitz bizitzeko, lan egiteko, bino benetan bizitzeko. Eta egin behar den transizio hori benetan egiteko behar den bezala. Zen azkenean, ari gara erraten eta teorizatzen ez, transizio bat egin behar dela, bertze eredu sozioekonomiko batera joan behar dugula, eta ba, hitz egiten dugu energiaz, eta hitz egiten dugu mugikortasunez, eta pues, bueno, gauza horiek oso importanteak dira. Bino, azkenean ere nik uste dut lanak sortzen aldirela, landere mutan, postuk erran duzuna, basokintzan, naturguneak ongi kudeatzen, eta hoien inguruan ere bertze ekonomiak sortzen, eta ondakinak ere hor daude, ekonomia zirkular hor dago, eta gure mendietara begiratzen balin badugu, elikadurara begiratzen balin badugu, eta hor dago ere energia, teknologia ere, zen erten duzu, landeremuak, ja ez daude, gaur egun ez daude, ez dakit isolatuak, munduan gaude, eta badugu teknologia, badugu sareak baditugu, erna idut edo zen gauza egiten aldugu, bine begiratu bihartzaio. Eta
ulertu behar da zenolako dinamikak sortzen diren landeren mutan. Eta aiztena aipatzen ginuna, ni iruditzen zait behar bada batzutan saiatu garela hiriko eredua eramaten herri txikietara eta landeren mutara. Eta dire, nire ustez, eredu ezberdinak, ulertu behar direnak ezberdin, eta bakotxari eman bere balorea. Eta nik uste dut balorean, ja herri behar dugula unitzez gehiago, herrietan bizitzia zer den bizikalitate hori, eta zer gatikan, ez? Dun horrelako balorea. Ba, eta nik uste dut hor, klabe garrantzitsuna bat da baita ere baloreena, ez? Bai balore etikoak, baina baita ere ekonomikoak. Azkenean, landaremuak jabetu behar dira, benetan gaur egun, gure jendarte orokorrak, esango genuke urbanuak eta danak batean sartuta, etorkizuneako balore garrantzitsu bezala dauzkatenak landaremutan daude. Bizitza kalidadia, ura, arnazten duguna idea, energia berriztagarrik, claro. Eta horren hor, arrisku izugarri badago. Eta da, aginte esango genduke hiritar horrek jarraitzia, ez? Hor agintzen, ez? Gure lurra gobernatzen, gure zein bierdan, zerrez dan egin behar, eta barrez. Orduan hor, komunidadeek bere balori horiek hartzen eta bere ganatzen lan ondila daukaten edo ustez. Eta hortako ezagutza da importantia, historiaz jakitia, eta bar, eta bar, eta bar. Ez da geho gaina horiek dana beti, azkenien bukatzen dugu, persona horien autoestimara iristen, ez da? Eta horrek, autoestima horrek esaten du, haizu, ba, noski, gure mendiak, badirudi horra abandonatuta dauden gauza batzu diala, ez, etorkizuna denona, ez bakarrik gure herriena, hor dago. Mi batzutan ere iruditzen zait, begiratzen dugulikan gure mendietara eta hemen begiratzen dugu eta ikusten alditugu gure mendiak, eta ez gara guartzen edo hirietatik ez dire guartzen, horren atzean badagola jendia, jendia lanean hori mantentzeko. Eta hori mantendu behar dela, eta horrek gero mugiarazten ditula bertze ekonomiak, ez? Eta azkenean, zuk mugitzen malin baduzu gauza bat leku batean, gero horrek mugitzen ditu bertze gauzak bertze leku batean. Eta hori jakin behar da ulertzen benetan zer dagoen horren atzean, gure paisaiaren, gure kulturaren atzean. Den-den-den-dena gure komunidadiak sortu du, gure menditan, ez? Gure ingurunean, errekatan, orduan, hori konzeptu kultural klabia, oinarrizkoa, eta desatia, gu oigea, eta irakurtzen ikasi behar dugu, ikusi, oain dela 5.000 urte zeuden gauzak, oi da egite zituzten gauzak ikusten dira, oain dela 1.000 urte, oain dela 100, eta gure kultura hori da, azkenean, kultura zer da, kultibare, ez da? Eta orduan, gu gea zerbait, edo nor gea gure inguruniai eskerrak, ez da? Eta orduan, hori apropiatzen geanean, momentu hori iristen danean, benetan indartsua eta irautetik bizitzerako pausua ematen du komunidade horrek, ez da? Nire iruditzen zait alde batetikan herritarrak joan behar dugula irira erratera benetan nola bizi garen, zer egiten dugun, eta zergatikan bizi garen tokitan, ez. Bino, bertzaletikan ere, hiritarrak etortzen direlikan gure herrietara, nik uste dut jakin beharko ginula ere bertze harreman batzuk sortzen, ez. Batzutan, nik entzuten ditudan gauzekin erten dut, bueno, pues badire topiko batzuk, ez. Eta, pues bai, ze besta bereziak, ze txepolitak, eta ze ze gazta ona eta hola, ez? Bino, horren atzean dagoen guzian ikustu dut azaldu behar dela ongi eta ulertu behar dela ongi. Eta nire ustez, gauz horiek eta harreman horiek eta guain dagoen distantzia hori gainditzeko izugarrizko ardura dute alde batetikan politika eta politika egiten dutenak, politikariak, eta beraien begira da landa ere mutara,
Eta gero bertsaletikan administrazioak duen ere begira da. Haunitzetan, eta nik hori, osea, erraten dizut, bizi dut, izan dutelakoz, nabaitzen dut, ez? Pues badirela horrelako pezerak eta dena ikusten da pezera batetikan bezala, ez? Eta ate gabe eta benetan solasto gabe edo benetan ulertu, sobera ulertu gabe zer den benetan gertatzen dena, ez? Eta orduan hor bada haunitze egin beharra. Pezera horiek hautsi behar dira eta legeak egokitu behar dira, pentsatu behar da, hurbildu behar gara eta harreman horiek bultzatu egin behar dira, bertze modu batera kudeatzeko eta gobernatzeko gobernatu behar du. Osea, politikoa benetan jabetu behar dira, eta nik uste toi pixkat ikusten dala, baina oso, oso atzea gaude, oso atzea. Eta esango genduke, esango nuke bereziki komunitate autonomia elkartean, oso atzea gaude ikuspegi berri eta etereoguak eta arriskutsuaguak lantzen hastea. Administrazioa bai gobernuak edo diputazioak edo udaletxetan edo mankomunitateetan dauden politikoiek harreman gehiago eta zeharkakoak eta goti betxi eta mugimendu hori pixkot gehiago arindu eta mugitu, ez? Eta horrekin ikuste dut ere lortuko ginula hiritarren artean eta herritarren artean harreman hori gehiago sakontzia eta erreztea, ez? Herri bakoitzak, eskualde bakoitzak, lurralde bakoitzak daukan baloretaz jabetzian ezako da klabia. Eta orduan hori da eskaini dezaketena, ez? Baina ez eskaintza bat egiteagatikan, baizik eta beraien garapena eta beraiek izateko behar dituzten gauzak azkenean interesgarri bihurtuko dira mundu guztiarentzat, ezta? Batzutan ematen du ba ezautz hori dagoela unibertsitateetan edo ez dakit nun, ez? Eta bai hor badago, bino gure herritan bada ezautza handia eta nik uste dut hori ere importantea dela. Eta claro, galdera da bizi modernoa zer da bizi modernoa, ez? Ta bizi modernoan gaur egun erraten ginuna, ez? Gaur egun konektatua gaude mundu guztiarekin, ez? Eta hori ere eskaintzen aldugu. Osea, ez gaude hor ez dakitzeko batzuloan eta eskaintzen alda natura erraten ginuna, kultura, ezautza, hori identitatea, mundua zaintzia, planeta zaintzia, ez dakit, autoestima. Lurrarekin lotutako jakintzak beti, azken mendian esango genuke, gero eta baztertu hauak dauzkagulako, ez da? Orduan, hor, ba, jakintza hoik, ezagutza hoik, eta lurretikan abituta, baina ez dira lurrian bukatzen, ez? Han ere jendia badaki danetik egiten, ez zaten desuna, ez da? Orduan, hori dana, multzo hori dana, nola kudeatu guk herrian bizitza sustatzeko, lanpostuk, bizitza kalitatea eta bar. Eta gainetikan, hirigunetan bizidan jendiak jabetzeko, hor badaola interesantia da bizitza bat eta jende bat eta jendarte bat, ba, hor hori da asmatu behar duguna. Niri hor iruditzen zait oso importantea ere herrietan ditugun gaztiak lan ontara eta guain eztabaidatzen nahi garena erakartzea, ez? Zeren nik uste dut beraiek badutela begirada berri bat ere eta batzutan nire ustez ez gara lietzen ere benetan gazte jendeari bihar den bezala. Eta zeren beraiek ja badituzte bertze ohiturak bai bere harremanetan, bere saretan, eta nik uste dut beraiekin, elkarrekin egin beharko ginula horrelako hausnarketa bat, bino ez tabaidatu benetan nola egin nahi dugun prozesu guztia hau, ez? Gazte egin bertzaile utzi eta aukerak eman. Adibidez, herri txikietan
Ni horretik beti esan izan dut hemen adibidez Gipuzkoan ba herri lurrak ez daudela, ezta. Ez da Nafarroan bezala, ez herri lurrak asko dira. Baino hemen ez dago ba herri lurrak emate dituzte aukerak lanpostu berrik desberdinak sortzeko, energiakin lanean hasteko, nekazaritzan, bueno. Baina, claro, hori baliabideoik jarri berdia. Orduan, nik uste ikuspegi horrekin lanean hasi behar dula, zuk esatezun gaztiointzako, ez? Egin behar ditugu gauzak, ez helburu oso jakinekin bakarrik. Baizik eta aukerak irikitzeko eta ate berrik ukitzeko gutxina uste deun personantzako. Bai, eta gero berrikuntzak ere lortzeko azkenean, zuk ere batzutan egiten egin behar dituzu apostu batzuk, eta batzutan apostuak atetzen dire ongi, eta batzutan esan nien ongi, ezin duzuna egin da geldirik egon. Orduan, zerbait ere asmatu behar dugu eta bideak bilatu behar ditugu, eta hori nahi eta nahi ez, eta bideak nik uste dut badirela unitz. Eta horiei heldu eta saiatu.